Garni, zer moduz? Emetxe, Bueno, zer iguruz itxegin godegu? Ba, nik uste hasieratik, eta hasierak beti dira haurtzaroa, ez? Nola, claro, zu bizitza oso badara mazuan zerkian, txotxongiloak, txotxongiloen munduan, eta ja txotxongiloa mona zara, ez? Eta nola izan zen zu aurra zinanean? Nola, zer gogoratzen duzu, nola hasi zinen, zer urbildu zintuen antzerki mundu horretara? Bueno, begira, ni jolas bat bakarrik aipatuko dut, zeren nire iruditzen zait oso importantea, eta gainean garrantzi handia eduki du nire bizitza. Gu txikia ginenean, jolasten genuen joku dramatikora. Hau da, gazteleraz hitz egiten genuen eta jolasten genuen. Jogamos a que yo era la madre y tú eras la hija y esa muñeca se portaba muy mal. Eta ganean galderak horiek egiten genuen en pretérito. Eta beti gure ondoan zeuden katxarrito batzuk edo zapi batzuk eta gidoi gabe hasten ginen. Antzerki total. Eta gainera, gau, pedagogiatikan eta psikologiatikan, esaten dute jolas hori oso importantea da hauren garapenean. Zeren, imitatzen dute, helduen egoera, helduen jokaera, nola egiten zuten, eta nola bat, ere zuzen bat, egiten dute nahi gabe, baina juten gara garatzen. Guri mukapin da. Baina ni nire bizitza osoa horretarako jolastu dut. Gaur egun agian joko dramatikoa erabiltzen da ikastetxeetan. Baina naurrak ez daukate, ez denborarik. Zeren, karo, eskola bukatu ondoren ikasi behar dute inglesa, judo, ez dakizek, badakizek, denborarik ez. Eta gero daukate katxarro hau. Eta makinita sartu da gure etxean, gure eskuetan sartu da, eta gainera ez da aterako. Eta orduan beste era desberdin batean sartzen ari gea, nire ustez. Baina ni txikia nintzenean beti jolastu dut antzerkia egiten. Beti. Ja, ze kuriosoa. Gertatzen dena... Zer ikusirik haundia dauka, gero nire profesio honetan. Zu, aizpea, horretarako jolastu duzu txikia zinenean, ake edamos, madres, ake edamos... Hore, jolastu duzu muñekekin eta bazkaritxuak, eta orain, ai, mea gaixo jarri zaita, hori zean gure txotxongiloak, ez, muñekak eta... Baina gu bagenuen gauza bat orainik politagoa, hori baino. Eta zan... Politagoa. Maleta. Maleta zan guretzak, buah! Gugenun maleta... Maleta. Tardo, namak esatzen. Bai, bai. Guazen maleta ateratzera, eta hori gure etxean mantendu da, gure semealabekin, gure hilobekin, eta orain bilobekin. Maleta da, maleta hitza da, magia. Ze maletan zeuden mozorroak. Tardo, maleta ateratzen, mozorrotzea etxean, tardoan jolastera, mozorrotuta, zuzinan pertsonai bat, eta gero zinan ez daki zein, eta gero zinan patatin, eta gero zinan lagarto bat, eta gero zinan ez daki nor. Tardoan, hori izan guretzat jolasa, maleta ateratzea, mozorrotzea... Bueno, eta... antzeko parezidoa. Gu jantxiak ez genituen erantzen. Jantxiak ez, baina gauzak bai, trasteak bai. Igual pues es aquí te bueno cacharritos hori gure gogen eta gero panpina zer panpinekin hitz egiten dugunean hasten gera egite amaren papera eta hotsa jartzen dizkiogu panpinari ai hori da pues ni nere bizitza noiz etorri zen jaio eskero ni beti nere bizitza osoa pasan naiz antzerkia egiten baina ni baten edo zuk esaten duzuna, gero sartu dala telefonoa eta sartu dala mandoa, telebiztana egia da. Pero telefonoa ez dut esaten. Telefonoa hartu dut hemen zegoelako, baina nik esaten dut las máquinas elektronikas. Bai, gertatzen dana, oraindik ere nik umeak ikuste ditut jolasean, parkean. Jolasean ikuste ditut. Eta badago, egia da, jolas garai hori laburtu egin dala. 6 urte bitartean jolasten dute. Gero ja, makinekin eta
eta dena delakoa. Eta lehenago ere bai, egia da, baina nik umeak ikusten ditut, oza, parte fisiko hori ikusten dut. Umeak ondartzara joaten diranean hori biltzen diraku. Oza, nahi dut, badago. Bueno, ondartza bedeikatu ba, noski bai, zu eta ni bizi geha ondartza egin ondoan. Eta ganean ondartza hori ba, utxik zegoen. Guretza zen, bueno, libre. Eta erabiltzen genitu gogoratzen nahi, ja, polderoak, biltzen zituzten toldoak, eta gu, biltzen ginen, eta bueno, egiten genuen, arkitektoak izango bagina bezala, toldorekin, hau da, nire etxea, hau da, zurea. Eta ondartza, claro, ondartza, baina, bueno, ume guztiek ez daukate ondartza ingertu, ez da? Bueno, baina ba, nire txaten daukaten mendia, edo daukaten dena delakoa, esan nire, baina badago parte hori, nik egia da aldatu dela, eta zuk esatu duzun bezala, garai diferente batean gaude, ez? Eta ez dakite, zuk nola ikusten duzun, garai diferente horretan, zer eskaini diteken, edo zer nola bideratu diteken umen jolas hori, ez? Edo nola ikusten duzun, ez dakit, ze iruitze zaizu, ze eskaini dezaken antzerkiak beraiek erabiltzen duten teknologia horri. Ze azken batean, teknologia guztia eta jolas digital guztiak oinarrituta daude gidoi batean, antzerki batean, eta zuk esatezen un preterito horretan, ez? Beraiek antzerki bat, eta pertsonai horrekin jolasten duten, neurri batean, orduan, ez dakit. Ze uste baina gero baita beste gauza bat, bueno, niretzat hori horrela da, gure espektakuloetan ere bai, haurtzaroa murriztu dela, hori garbi eta argi. Lehen, gure txotxongilo ikustea, 12 urtetako aurra joaten ziren edo 11 urtetakoak. Orain, aurrak, gurasoak, bere umea uki ondoren titiarekin joaten dira txotxongilo egitea ilusio horrekin. Baina 6 urte pasata gero, pues, akabo. Yeah. Eta gainera, aurra, gurasoak oso lanpetuta daude. Den orokorrean esaten dute, salbo espen asko daude, baina denbora gutxi daukate neska mutilen jolasean parte hartzen. Denbora gutxi. Eta usten diote umei pues, telebizaren eskutan, eta gero pues, hori, telebizan beti zerbait dago. Beti zerbait dago. Ez daukate umeek denbora aspertzeko. Eta espertzea ez da gauza txarra, eh? Zeren, aspertuta zautetenean, pues orduan imaginatzen duzu, beste, en fin, aukera gehiago. Ez, nik esaten un badagoela gauza bat niri asko oso deigarria egiten zaidana teknologiarekin. Eta da, zuk esaten zenun preteritori zuzera la parte aktibo, ez? Eta teknologiak egiten duena zuzera receptore bakarrik, zu etzera aktiboa. Osa, gehinaz ere egiten duzu behatz batekin muitu. Baina zu etza, eta horrek egiten du neurri batean atzeraka botatzen du umea, ez? Osa, egiten zaitu, pum, bukatzen duzu jolaste, eta nekatuta zaude edo aspertuta zaude, sartu dituzulako 8 ordu bideojokoetan, ez? Eta egiten zaitu oso pasibotu. Dakit, eh? Bai, eta gero, ni kalean, nagoenean, edo paseatxera batena izenean, topo egiten duzu igual, 4 edo 5 neska mutilekin. Elkarrekin. Eta bakoitza bere makinarekin. Ez dakit, itxe egiten du, makinarekin itxe egiten du aldamenekoekin, edo neronekin, ez dakit ondi. Baina, danak bere makinarekin. Ez dago erlazion. Ez da, jolasa kolektiboa, bueno, esate baterako kirolak, bueno, beste arlo desberdina da, baina kirola, kirola da. Baina, poco espontane hori, hori desagertu da, horregatik, igual zenbait azotan ez, baina niri pena ematen dit. Horren aurrean, makina edo teknologiaren aurrean, sorkuntza bat dago, ez? Osa, hor beti badago, horren hori kontrastatuko duena beti sorkuntza izango da, eta sorkuntzak iturri agorrezin bada, ez? Zuk nola aurre diozu sorkuntza prozesu bati, pertsonai, bueno, montaje bat pentsatzerakoan, edo zu beti izan zera oso bizia, oso gauza asko harrapatzen dituzu leku guztitatik, nola egiten duzu, zeba, egongo da parte bat oso kanpora eta beste bat oso barrura, ez? Oso prozesu irekia eta jasotzera, eta beste bat introspekzioan lan egitera, ez? Gauza bat ateratzeko, ze
nola bizi duzu? Ba, ni lenda bizi, bueno, azumarratu behar dut, 27 urte arte, ni ez nuen izan kontaktorik euskerarekin. Gure familia erdalduna zen, eta erdalduna ez ari gustatzen nitxori, eh? Bueno, gaztelera hitz egiten dugu genuen, eskolan ere bai, jolasean ere bai, baina alako batean, bueno, askotan egun hauetan komentatu dut, nire alaba matrikulatu genuenean ikastolan, orduan, paitzatu genuen izun, nire alaba, juten da, eskola batera, hizkuntza desberdin batera, esitzeko, gu zerbait ikasi behar dugu. Orduan, hasi ginen euskara ikasten, baina alabarekin komunikatzeko, alaba gero semeak helbu ziren ondoren, baina berarekin, hori zen helburua. Baina hizkuntzarekin batera, etorri zitzaigun herriaren kontzientzia. Ezen euskara, ja ezen tresna bat alabarekin komunikatzeko, baizik eta zen gure herriko hizkuntza. Bueno, baina paraleloki gu ibiltzen ginen txotxo antzerkia egiten eta beti antzerkia Manolo oholtza batean ezagutu nuen beti. Baina orduan kasualitatez, bueno, nahitaz, egin genuen emanalditxo bat jakintzan ikastola gure euskera kaskarrarekin, baina horrek izugarrizko arrakasta dizun. Eta orduan gure asmoa zen egun horretan txotxongilo egin eta besterik ez. Baina gero orduan pentsatu genuen, bueno, hizkuntza honek bere literatura utziko du eta berehala topo egin genuen Barandiaranekin. Eta claro, Barandiaran nik uste dut euskaldunok maite degula eta badakigu ze altxorra dagoen, baina nik uste dut orokorrean ez diogu kaso edo menkaso handirik egiten. Zer, klaro, daukagu altxor bat. Zen bat pertsonaia, ora saltzen dira lamina, esaldi zaharrak, ohitura, erentzugeak, San Miguel erentzugeak, mila gauza. Orduan, nire lehendabiziko hurbilketa izan zen mitologiarekin edo Euskal Herriko ohiturekin. Zer, hor, Barandiaranen ipuinet, bueno, hori, errekopilazio zabal horretak, batutan ez dira ipuin osoak azaltzen, baina esaldiak eta pertsonaiak eta gero berak eta lagun askorekin ibili ziren baserri ipuin zaharra jasotzen. Hori izan zen, bueno, oso hito super importantea da zeren. Berehala ja hori hasi ziren nelo gehi. 1922 gutxe gora bera, baina gero gerra garaian Moskin zen, baina ja bazegoen, bueno, altxor bat. Eta gu hortik edan genuen askotan. Ba, esate baterako errekamari, lamin bada, eta nik irakorri nituen errekamari, idatzi baino lehen, errekamarin karakteristika, nola, batzuk txintxoak, beste horren beste, urrezko horrazia beti eskutan, eta hori zen gure iturria, eta beste batzu, beste ipui batzu. Baina tarteka ere bai, nik batez ere nire barruan, nire barruko keskak azaldu ditut. Hor daukazuzuk liburu bat erakutsi hori da. Bueno, pues, gero hori da ipuin bat, eta alako batean... Hauzerazu, tau da. Eta barruan... Oso liburu polita da. Oso liburu polita eta oso gomendagarria. Material asko dago liburuetan. Orduan, konturatu ginen, gure intuinetan beti nire keskak azaltzen ziren. Esate baterako. Lamin asko biziko dira gure herrietan. Posible da Euskal Herrian laminak bizitzean. Agustin eta Katxalinek zergatik ez dute errekamari maite egiten. Eta normalean nik galdera horiek, igual ipuina egin baino lehen edo ondoren, azaltzen ditut umeekin itxegiteko, haiek beti erantzuten dute. Ez dute maite egite, errekaz ikintzen dutela dute, eta horraziak kendu, baina zergatik. Claro, zergatik da desberdina delako, desberdintasun hori.
Eta, claro, gaur egun, lamina asko biziko dira, Euskal Herria. Si, jute gara horrela begiratzen jendeari. Pues, gaude, inik uste dut ekologia aldetikan aurreratu dugu. Pauso batzuk egin ditugu. Baina desberdintasuna oso gaizki eramaten dugu. Baina gero, amona, izan nintzenean, pues beste kezka, nik pentsatu nuen, a ber, amona. Amona asko, amama asko, ondo bizi dira. Porque amama bat ondo bizitzeko zer behar du familia. Bueno, ni gutxien ez. Familia, gertu. Eta txanago ditu erin dama, hor, en el quinto pino bizi da. Ocho singuraturik. Noizean behinka txanago ditu joaten da, saskitxo batekin. Eta zer dut? Eta hor, erreflexion oso polita, bueno, ituina idatzi nuen, eta gero antzestu egin dugu. Eta hau da, pentsa arazteko. Askotan, eman aldea bukatu ondoren, batzuk etotzen dira. Porque txanago ditxoren ama, ondo bizi da. Zeren, gure burua, zure burua, txanago ditxo, esaten baldin badego, badakigu zeri buruz, ari gara itxegiten. Badauka kompainia, otsoa, gu, irakorleak, baina txanago ditxoren amona ondo bizi da. Planteatu nintzen ni. No se sabe nada de esto. Ezer, eta txanon ditxoren duna, eta hon, pues galdera hori, mi gari naiz, nire ikuinekin galderak erte. Gate zere. Claro, hori da nik esaten izuna, ez pixkat kanpotik hartzen duzu, aita barandiaren aipatu duzu, jasotzen dituzu iturriak, edo ipuin tradizionalak, eta gero zure filtrotik pasatzen dituzu, zure kezkak, eta hori da, azkenean sormen prozesu bat, eh? Zure sormen prozesu bat. Claro. Eta gero kanporatzen dituzu eta planteatzen dituzu kezkak. Ez bakarrik ipuin bat kontatzen. Hor da, mamia, bai. Ba, egoera asko ikusi ondoren, eta zuk esan dezu, bezala, barneratzen dezu, pensatzen dezu, hori zure kezka da, eta pensatzen dezu interesgarria izango litzateke kezka hori transmititzea, ez da? Eta hor dut, pues, irten dut. Beste, gertatzen dana, euki behar da, eta hor, bai azpimarratu nahi nuke, zezun nire irakaslea izan zinen, azpimarratu nahi nuke, batetik zu daukasun, askotan ideiak eukitzen dira, ez? Baina zu daukasun kompromisoa ideia horiek ateratzeko, zu daukasun sormena, daukasun energia, daukasun transmititzen dezun gogoa, eta gero, zure kezka horiek konpartitzeko, bueno, eskuzabaltasun. Hori da. Eta orduan iruditzen zait gauza horiek denak sortzen dutela alako, bueno, ba balore horiekin egiten duzu sormen, bueno, ikaragarria eta eskaini duzu zure bizitza guztian, ez neskamutilentzat bakarrik, baizik eta helduentzat ere antzerkia idatzi duzu, helduentzat antzerkia egin duzu, zure gauza asko egin duzu zure bizitzan, ez bakarrik umeentzako errekamari, ez? Beste mila gauza. Claro. Bai. Ariren artea. Errekamari, bueno, errekamariri monumentuak intzaizkio, baina oraindik ere gehiago egingo zaizkio. Baina ez dago bakarra. Nire tresna antzerkia da. Antzerkia esaten dudanean, esaten dut ere bai, txotxongio antzerkia. Txotxongio antzerkia eta antzerkia gauza antzekoa da. Aldaketa da, batez ere, aktoreak edo aktorezak lan egin beharrean txotxongilok egiten dute, baina behar duzu dramaturgia bat, behar duzu planteamiento bat, behar duzu no, idei horiek zure buruan dauge ideiak nola komunikatu, baina nik horako idei bat sartzen baldin bazain buruan, eta pensatzen dut kezka hori universala izan behar duela, pues saiatzen naiz, hori ipuina bihurtzen, edo... Bueno, marrazki bizi egin dira zure egitasmoekin, ez? Egin dira liburuak, egin dira, ez? Ez bakarri txotxongiloen antzerkia, baizik eta beste hartu dute beste gorputz, ba. Gero ere hor dago Mariona. Mariona. Mariona izan da opari eder bat niretzat. Ganean, behin ikuste dut behin, bueno, de repente, hau da orain nire teoria, de repente, gero pentsatu behar dut, baina behin, zu, bizitza, ematen baldin behar diozu, txotxongilo bati, bizitza hori, hor gertitzen da. Txotxongiloek beraien bizitza daukate, ez? Hori da, hori da, hori da,
Eta gezurra dirudien. Bai, bai, bai. Baina nortzik da. Ez, eta hori ere da, askatasuna, ez, momentuan, kontutan hartzea ere publikoa, ez, segun publikoak ze inoiz ez da emanaldi bat berdina izango, inoiz errekamaren. Osa, publikoa zer ematen dizun, zer eskaintzen duzun, hori da beste. Neri askotan bat ditetik date, ez zera aspertzen zenen, ni ezate bat erako, irrogeita mesortzi, azkin nintzen txotxon milok errekamari kontatzen, ez, beti desberdina da. Claro. Polita da antzerki egitea, eh? Suerte ondia daukago, izpea. Suerte ondia daukago. Eta nik hor, bai iruditzen zait, eta reskatatuz pixka bat teknologiak, eta zer eskaintzen dion antzerkiari, nik uste dut zu bezalako pertsonak, teknologiak rekuperatu behar ditula, oza, sormen hori daukazu, zu daukazulako, dakizulako publikoari konektatzen, eta zan, egia da, agian beste fase batean gaudela, baina zu bezalako pertsonak reskatatu behar dira fase horietan ere bizia eta konpartitzea eta partekatze hori irauteko, ez? Horrek mantentzeko eta sormen hori jokuetan egon dadin eta baita teknologian, ez dadin izan gauza estanko bat. Bai, hemen zegoen eta nik anekdota hori kontatu nahi dut. Zeren, teknologia gaur egun nola aurre ea sartzen diren ipuinan edo nola izaten da txotxongillo eta neska mutileen artean sortzen den komunikazio hori. Pues behin itxas minez ipuinan zuk ezagutzen duzu, ere itxas minez, ba, itxasun doan gertatzen da. Eta, klaro, hor sartzen dira, sartzen da neska bat, badakizu, lehenko egunen aipatu zuten eta posto mitxen zen. Nire personaiak generalmente korala bat da, baina protagonismoa baldin badokate neska dauzkate protagonismo. Neska ken daude horrela, izkutatuta edo lotxatuta. Pues behin, eta horren ipuin horretan itasunez, azaltzen dira pues, personaje asko, igarri da joaten da, eta neska bat. Josei edo zazkiotetako neska. Eta behin, ama bat bere alabarekin, joan ziren bat emanaldi hori ikustea. Eta ateratzerakoan, neska esan zion amari. Ama, arraiak, azaltzen diren arraiak, eta olagarroak, eta hori kartoizko eginda daude. Ez dira benetazkoa, eh? Eta, madre, ba. Baina neska ez. Neska benetazkoa zen. Ze polita. Eta zu kontatu zuen anekdota honen arira, ze importantea dan zu bezalako pertsonak egotea ere gaur egungo mundu teknologiko honetan, ez? Biziak, partekatzen dutenak, eta zuzeneko hori ematen dutenak, ez? Eta eraberean, teknologiaren sorkuntzan, bazuk aportatu dezakezun guztia. Osa, a ber. Teknologiarekin oso ondo ez naiz eramaten, eh? Ez. Baina, ni daukat, nire gaitasuna, batez ere, lotzen dudan komunikazioa. Aurrengan, sortzen den hori, komunikazio hori, txotxongillo, kasunetan, txotxongillo, eta haien artean, hori, ez dakit. Aurrengan aipatu duzu, baina lehen gurasoak aipatu dituzu, eta nik ekarri nahi nun, saria eman zizuten egunean, sortu zenuen giroa, ez? Sortu zenuen gertutasun hori jendearekin, eta ez zenuen, anetzegoen neskamutik, anelduak eunden, eta denok eunden, hau irrifarrarekin, zuk ikusten zenun, denok eunden, tonto, zure jola sorretan sartuta, ez da? Orduan, ez da bakarrik umeak, aipatzen denean txotxongiloak umeak, ez, helduak ere, ez, segurenik, umeak aina guraso joan dira zure ikuskizunak ikustera, ez? Eta gozatzera, ez ikustera, gozatzera. Eta atera irrifarrarekin egon eta disfrutatu, ez? Eta bueno, ba, sormenak eskaintzen duen, honestidade horrekin eskaintzen duena mundu guztiaren zara, ez da bakarrik aurrentzat, ez? Gizu edo betala jakin behar bezu, nik az oso arro naiz, nago edo naiz, berdin zait, nire ikasle izateagatik. Izan zea lako. Ikasle hon asko kituzu, eh? asko, ikasle hona. Baina, ez dira honak nire ikasleak direlako, baina ni arro sentitzen, naiz? Bai, eta ni oso arro nago, eta beti zaten den nire ikasle izan zinela, eta neurria handi batean,
zure bidetik ere sartu nintzen antzerkian, osea, ja antzerkian banebilen, baina gogoratzen egin momentu horiek izaten dira lain arraroak eta hain erabakiak hartu behar dituzunak, totalak, ez? Erabaki totalak hartu behar dituzun momentu horietan, ba, zu bezalako pertsona bat gertu eukitzeak, nun bultzatzen zaitun aurrera egiten eta esaten zen da zure ametsa, jarraitu zure ametsa, eta ekibokatu zaite, nastu zaite, baina aurrera egizu, ez? Egizu. Da, nik uste hori dela, mezu oso importante bat neskamutiletzat, ez? Aurrera egin, ez, enmarkatzen, eta zuk ez, saria jaso zenuenean, hain zuzen ere hori egin zenuen, ez? Puskatu zenuen protokolo bat, azken batean, pixkat, itxotzen gaituena batzutan, ez? Eta puskatu zenun protokolo hori sekulako freskuraz, zure egia handi horrekin eta bihotza handi horrekin, eta azkenean hori eskertzen da, eta gizarteak umetatik hasi, eta helduetaraino hori egi hori eskertu egiten dugu. Eta hori zuk daukazu, Enkarni. Hori dena moztuko dute, eh? Ja, duze, azkena hori moztuko dute. Aiztea. Baina nik esan dizu. Muixo autu bat. Asko maite zaitut, Enkarni.